zorionak ematen hasi, hasiera txarra ez da, gaurko honetan izan du baita, nahiko sesio eta zestra, balkoiontatik hau ikusi dut, ta horrek ematen dit kezka, oriotarrak sufritzen eta igeldoarrak barrezka, igeldoarrak barrezka. Ikusgarria izan delako lehendabiziko etapa, zeinek harriai gehiotirako, zeinek aurrera eskapa, nola ez ziren hasiko bada, txaluka eta algaraka, noiz ikusi da zazpierraulari harrizar bat itiraka, harrizar bat itiraka.